Atzalde hon danoi, eta ongi etorri 2021 bateko lehenengo ohiko pleno honetara. Jarraitzen dugu egoera berezizan eta batzuk presentzialki pleno aretuan, beste batzuk etxetik modu telematikoan jarraitzuko dugu gaurko pleno hau be. Kontxi, lehenengo puntuakin? Gai-zerrendako lehenengo puntue da abenduaren 21 bateko aktaren onarpena. Aldeko botoak? Baho batez, onartuta gehatzen da. Gai-zerrendako bigarren puntue alkatearen jakinarazpenak. Zer badaukezu, Gorka? Ez? Ez. Bueno, urrengo gaiak aztertzeko, 3. seigarrenera guztiak biak barne, batzorde informatzailetik pasatu die, baina bueno, ez zeren ez eratuta behar bezala, baieztatu beharra daukugu plenoan aztertzea. Orduan, aztertzearen aldeko botoak, Lander? Lander entzuten dezu? Bueno, ez dakit. Bai, entzuten dut, Berriro galdetuko de, bale? Gai hauek onartzearen aldeko botoak. Ez dugu ikusten aurkakoak, ez dakit ikusten bereien eskue. Landerrek ez dakit eskue jaso. Kontxi, aurreko pleno batzutan izan du moduan, izen ez jun, eta bakoitzak esango dago, adierazikoa, aldekoa, kontrakoa, abstentzioa. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagori Urrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnel Orizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Maite Agirre. Jose Balander Arregi. Abstentzioa. Irune Galarraga. Abstentzioa. Ester Ortiz Zarate. Abstentzioa. Joseba Elosua. Abstentzioa. Alberto Alonso. Alde. Bueno, onartuta gehatzen da. Bilkura honetan aztertzea aldeko 12 botokin eta 4 abstentziokin. Eta nahia 4. puntura pasauko geha. Laugarren ez barkatu, 3. Soldata igueraren onarpena. Proposamena bidali zitzaizuen, proposamena da estatuko aurrekontutan jasotako igoera aplikatzea. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, bueno, uste dut banan-banan jun beharko deula, berriro errepikatengo du, bale? Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagori Urrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnel Orizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ester Ortiz Zarate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Alberto Alonso. Alde. Baho batez, onartuta gehatzen da igoera. Laugarren, boto azalpenik edo? Laugarrena. 2021 bateko aurrekontuaren eta plantilla organikoaren onarpena.
zuko ekork hartu behar dezu hitza, edo beste Aitorrek, edo... Bai, nik hartuko hitza. A ber. 25.119.000 euroko aurrekontua aurkezten dugu 2021 urterako. Aurreko urtekoan zifra oso antzekoa da, beraz momentua erreza ez izan dabe, egoeriai erantzuteko adinako aurrekontua osatzea lortu da. Aurreko hilabetetan esan bezala, sustapen ekonomikoan eta gizarte zerbitzutan indar berezia jarri da, osasun egoerak eragin dituan kalteak arintze aldera. Baina ez hori bakarrik. Bergararron bizi baldintzak hobetzera be bideratu da aurrekontua. Horretarako auzuetan edo urbanizazioetan lanak inez. Herritarren osasun fisikoa eta emozionala ahaztu barik, kirola eta kulturan inbertsioak mantendu edo handitzu die. Herrixia bizixia izan dein, biharrezkoa baitxa herritar osasuntsuak izatea. Eta etorkizunean pentsauaz be, egin die proposamenak. Eraldaketa soziala bultzatuaz, energia berriztagarriak erabiltzeko apustua inez, abar. Foru fondotik be aurten, iaz baino 1.600.000 euro gutxiago jasoko da. Horren ondorizua da, 2021an eskatutako 1.000.000 euroko mailegua txertatzia 2021ko aurrekontutan. Eta horregaitzik da aurrekontua abenduan indako aurreikuspenian baino handiagoa. 2021ko aurrekontuan sartzeko ahalegina egin dau udal gobernuak azken momentura arte. Foru Aldundian baiezkoa jaso ostean, azken astean, hainbat hobekuntza egin ahal izan die eta oina aurkezten den aurrekontutan. Honek ahalbidetu dau, ekintza gehiago sartu ahal izatea eta ondorioz Bergararrontza eta aurrekontu hobia lantzea. Gorauko administrazioetara be bideratu ditugu eskaerak eta bertatik etorriko dien laguntzei esker hainbat proiektu gauzatzeko aukera edukiko du. Aurretik esan izan den bezala, aurrekontuak dinamikoak izango dira. Azken urtean bizitzen ari gazen osasun pandemiak ondo erakutsi dozku lehentasunak eta biharrak aldatu itzen diela. Hori aurreikusiz adibidez, Zamartzial arteko jaisetako diru partidak global batera eraman dio. Modu honetan, jaisak ospatzeko baldintza egokixak egon ezian, aukera egongo da diru hori beste bihar batzutara bideratzeko. Baitxa esan, gobernantza eredu argisa daukala udal gobernuak eta elkarlanean sinisten da dela. Aurrekontu proiektu ekarpenak itzeko partekatu ginuan korporazioko beste alderdisekin eta Bergatarrontzat ahalik eta aurrekonturik onena izatea helburu dugunez, indako ekarpen gehienak onartu edo proiektuan txertatu die, batzuk jaso bezala eta beste batzuk moldatuta. Azalpen gehiago edo bozkatu egingo dugu? Bai, guk nahiko ginuke azaltzea, bai. Nolabait gure botua. Bueno, oroar esatea, gure atletikan egisa dela lanketa, jarrera egokia izan dauela bai udal gobernuak eta bai EAJak. EAJak zintzotasunez lan egin du, azken unera arte, bai. Eta akordioak hartzeko preste egon da. Alegia akordioak lortzen saiatu gara, hasieratik, baina egia da ez dela posible izan. Oroar esango genuke EH Bilduk, EAJaren ustez, EH Bilduk aurkeztutako aurrekontuen, balorazio txiki bat ingo dut, bai? Eta EH Bilduk aurkeztutako aurrekontuak, gure ustez, aurrekontu pobreak eta lanketari gabekoak dira. Tamalez, hainbat puntutan kudeaketa eza ere agerioan geratu izan da. Eta hainbat kasutan, esaterako, azken unean ere iritsi dira. Gogoratu behar dugu, abenduan hasi ginela lanketa hau egiten, eta bai, horra Aitorrek aipatu da, nolan Gipuzkoako Foru Aldundiari zalantza baten argitu beharra zeukala, eta pasaden astean argitu zutela, eta horren ondorioz hainbat moldaketa egin behar esan dituztela, baina, zintzotasunez ez da partekatu, galdera hori mahai gainean zeuana, eta ez da partekatu, galdera horren emaitzaren arabera, zer aldaketak egongo ziala, bai? Orduan, hori bezalantzan ipintzen dugu, bai, zintzotasun hori. Bestalde, bai nahiko ginuke laburpen txipi bat itxea EAJak aurkeztutako 13 emendakinen inguruan. Aurkeztutako 13 emendakinetatikan, parkinaren gaia izan da, eztabaida nagusia sortu duena, bai.
EH Bilduren gobernuak gogoratu behar dugu pasaden urtean aurrekontuen lanketan esan zegoela parkina nolabait mugikortasun planaren emaitzaren arabera garatuko zela edo ez. Gogoratu behar dugu, dagoeneko urtebete baino gehiago pasau dela, eta oraindik mugikortasun plana ez dela iritsi. Benetan usten dugu aukera ezin hobea galdu dugula Bergararentzat, bai Bergarako ekonomia, bai Bergarako ostalari, komertzio, seminarixo guztiontzat. Benetako aukera galdu dugu, eta gainera ez dugu lertzen, horra aipatu da ben, bide desberdinetatik diru iturriak 4 milioi euroko mailegua dauka eskuartean udalak, bide desberdinetatik lortua, eta ez dugu lertzen horrelako aurrekontu batekin, nolan unilateralki ezaleke jakon ezetz parkinari, hain beharrezkoa dan parkinari. Usten dugu COVID-ak eta osasun egoerak ezin dabela baldintzatu Bergararen garapena. Eta hori izan pixkat, esatezut, helarazi jakuna, osasun egoera honen aurrean ez zutela ikusten parkinaren proiektua garatzeko beharra. Guk EAJ-tikan usten dugu pandemiak ezin dabela geratu errisa, eta errisaren garapena. Bestalde, adostasuna lortu ez dugun beste puntuetariko bat da Bergarako ondarea balioan ipintzia. Horre, gogoratu behar dugu 2020ko aurrekontuak landu ginu zenian, bebai aurkeztu ginu zela, bat da Santa Marinako zubia argiztatzea eta beste bat San Pedroko gaingak irekitzea, eta 2020an adostu zan, edo, hola proposatu zuten gobernutik eta EAJ-ak onartu egin zeba, adostu zan turismo plan bati lotzia BA proiektu hauen garapena. Turismo plana ez da iritsi, 2020an, tamalez, eta gainera, adjudikazioa ontxe abenduan inberri da, orduan, ez dakit noiz izango dugun proiektu hau eskuartean. Eta bestalde, horra aipatu da, Aitorrek aipatu dau, okerrez banabil gobernantza garbia, hemen beste proiektu bat aipatzen gure emendakin bat zan bideo daudiak eta ezartzea, batzordetarako, plenotan eitzen dan berdina, Nolabait, ulertzen ginoan hau gardentasunaren aldeko konpromiso bat izan zeikiela eta konpromisoaz gain ekintza bat, Eta tamalez, udal gobernuak ez da horrela ikusi. Eta, harritzekoa ez, gero esatia gobernantza garbia, horrelako ekintza bat proposatzen dugunean eta ez dala sartzen. Eta, adostasuna, beste hainbat, adostasuna ez bere osotasunean, baina adostasunak bai lortu ditugu, Eta, esan bezala, EAJ-ak eindako emendakinei esker, usten dugu aurrekontuek proiektu potente bat lortzeko aukera izango dutela, Batetikan, adostasuna lortu denak puntuetariko bada San Josepe elkartean kokatzen den lokalean, kalte arinak dituzten Bergararentzat eguneko zentro egokitzea. EAJ urte osoa darama lanketa hau eskatzen, batzordetan eta baitxa plenotan be hainbat aldiz urten da, baina ez da iritsi. Egia da gure proposamena, urte osoko proposamen bat zan, hau da, urte osora zabaltzeko zerbitzua eskaintzea, egia da ez dela horretarako adostasuna iritsi, baina bai, guk eskatzen ginoan 250.000 euroko partida bat ezartzea zerbitzua eskaintzeko herritarrentzat, ez da aukera egon, baina bai 125.000, orduan, guk usten dugu bai Bergararentzat egoera eta momentu honetan berri ezin hobea dela. Eta hori nolabait, bai, EAJ-aren esku badago. Bestalde, onartu den bigarren emendakina, hau bai parzialki, esan behar da, Bergarako EAJ-ak 2021 baterako partida zehatz bat ezartzea nahi zeba, ostalariei diru laguntza zuzenak emateko, Eta horretarako proposatzen ginoan 150.000 euroko partida bat zehaztia, sektore honek sufritzen ari den galerei aurre egiteko. Ikusten denez, egoera honek luzarorako dago.
Eta naiz eta EH Bilduren gobernua, proposamena ez bere horretan onartu, partida bat handitzea aurreikusi du, bai? Ikusiko dugu urtean zeharrean nola garatzen den. Bestalde, ondoren aipatuko ditudan bi proiektuak bai, aurreko urtean proposatu ginu zen, jaio berriendako diru laguntza bideratzea. Partida hau 2020ko aurrekontuetan adostu zen nolabaiteko lanketa bat eitxia, bai, ikusteko ea ze jaiotza tasa dauan, ze joera daukan Bergaran jaiotza tasa honek, eta EH Bilduren konpromisoak, 2020an EH Bilduren konpromisoa izan zen lanketa hau garatzea, eta ez dau garatu. Eta, konpromiso hartu dau berriz, 2021an garatzeko. Honetan ere, pozik lortzen dugulako lanketa hori, baina, ikusi behar 2021an garatzen den. Hileta zebilakin ere berdina, EAJak usten du beharrezkoa daukala Bergarak beste herri batzuetan dagoen moduan espazio propio bat izatea, bai, hileta zebiletarako. 2020an EH Bilduk hitza hartu zuen, konpromisoa hartu zuen, bai, nolabaiteko ikerketa edo, azterketa bat egiteko, ez, ikusteko ze aukera zeren, eta 2020an ez da lanketa hori egin. Eta orduan, proposatu zozkun, 2021an lanketa hori garatuko zuela. Ikusi beharrea lanketa hori garatzen dan, edo ez. Gero bestalde, Zubietako erabiltzea. Hau aspalditik edo duela urte batzuetatik dator, eskaera hau. Eta, gure proposamena hasieran zen, lehenengo urte, gure nahi hasieran zen, bere osotasunean berrurbanizatzeko konpromisoa hartzea, bai? Gobernuak hala hartu du, 3 urteko konpromiso politikoa izan da, bai? Bi aldu dozkuna Aitorrek, konpromiso politikoa, 3 urtetan garatzeko. Eta, alde batetik pozik, baina bestalde ez dugu lertzen, ez? Hemen aurrekoan moduan, 4 milioi euroko mailegu bat izan da, plurianualaren beharra, baina, 3 urtetan garatzeko konpromisoa betetzen bada, nik uste dut berri hona dela Bergararentzat. Eta gero, Bergarako EAJak mahai gainean ipini zeban beste emendakin bat izan zen, Ortoko auzoa eraberritzeko proiektua gauzatzea, eta konpromiso hori, ez? Konpromiso hori eskatu zion gobernuari. Gobernuak lehen momentuan, ikusten ez bazuen ere, azkenean, onartu du, eta 450.000 euroko partida ezarri du Martoko auzoa eraberritzeko proiektua gauzatzeko. Beraz, honetan ere, ikusi behar garatzen da, baina bestalde berri ona. Eta, azken aurrekoa, Boluko Malda, EAJak hasieratikan mahai gainean jarri zuen Boluko Maldaren eraberritzea, egonkortzea beharrezkoa zela, eta, gobernuak hartu duen konpromisoa izan da, 2020an ezarritako partida 2021era eramatea, eta 2021an egonkortzeko lehenengo fase hori egitea. Esan beharra dago ez dela bere osotasunean garatuko, baina, behintzat hasiera bat ematen badiogu, ea 2021an jarraipena emateko aukera daukagun. Eta azkenik, EAJak bere programan ere zeukan, beste gainontzeko hainbat emendakin moduan, baina azkena zen Arrizuriaragako aurkeztutako emendakina. Eta hemen proposatzen genuena zen, prozesu parte hartzaile bat martxan ipintzea, eta horretarako partida bat zehaztea, nolabait Arrizuriagako erabilerak definituko duen aurreproiektu bat idazteko. Eta, honetan onartu du gobernuak prozesu parte hartze hori martxan ipintzea. Beraz, berri ona ere kultur arlorako. Beraz, orokorrean, esan dezakegu EAJaren proposamenei esker, aurrekontuen proposamenak 2021 baterako aurrekontuak aberastea lortu dugula, herriarentzat eta herritarrentzat beharrezkoa diren hainbat proiektu lotuz. Orain, gobernuaren txanda eta izango da guzti hau kudeatzera eta aurrera eramatea.
Bergarako EAJak elkarlanerako prest dago eta hemen azaldutako proposamenak eta gainontzekoak aurrera ateratzeko prest egongo da. Beti ere, zintzotasunez eta gardentasuna bermatuz. Eskerrik asko. Beste norbaitek azalpenik edo bozkatu ingo deu? Igual, bai? Bueno, ez duz entzuten. Zuk hartu bezu hitza, alkate? Ez, Ordenik esango dut. Aurre, Alberto, aurre zel. Vale. Bueno, por la voz no lo entiendo. Venga. A ver, yo iba a haber explicado el voto después de la votación, pero bueno, y así lo hacemos toda la explicación ahora y votamos, defendemos nuestra posición y luego pasamos a votación, lo mismo me da. Bueno, yo considero, o mi grupo considera que vivimos un contexto muy duro, muy especial, que es el de la pandemia y todo lo que ello deriva, no solamente en lo sanitario, sino también en lo económico y lo social. Por lo cual, desde el primer momento entendíamos que estos eran unos presupuestos que no solamente podían o debían ser respaldados por una mayoría política, sino que exigían una mayoría social, ¿no? Entonces, bueno, pues podrían haber salido con otras fórmulas, pero nosotros hemos intentado en todo momento esforzarnos para conseguir el mayor respaldo posible a esta propuesta, por lo cual, igual que han hecho otros grupos, nosotros también presentamos nuestras enmiendas. Enmiendas que intentaban reforzar de alguna forma el flanco más izquierdo del presupuesto, ¿no? Intentando darle una visión más social, intentando minimizar el impacto en aquellos que más lo necesitan, ¿no? Al final, el fondo o la política que subyace a todas las enmiendas era intentar que nadie se quede atrás en un momento y en un contexto tan importante. Voy a hacer una rápida pasada por algunas de las enmiendas que se nos han aprobado y que entendemos que son positivas y que mejoran sustancialmente el presupuesto del 2021 de Bergara, ¿no? Por un lado está el refuerzo del turismo. Entendemos que, no sé si es que entendemos o deseamos, ya nos engañamos, que este verano va a poder ser un verano un poco más normalizado que el verano anterior y el turismo puede ser un motor que nos ayude a recuperar tono muscular en lo económico y, por tanto, todas las medidas que se realicen y todas las instituciones que apoyen un sector como el turismo, nosotros consideramos que es importante, ¿no? Y creemos que desde lo local también se tienen que impulsar medidas, ¿no? Igual que lo hará la Diputación, igual que lo hará el Gobierno vasco, igual que lo está haciendo el Gobierno de España, ¿no? Entonces, por eso hemos impulsado o hemos propuesto y se nos ha aceptado una enmienda destinada al impulso del turismo. Por otro lado, otro de los grandes sectores que están viendo muy dañada su actividad económica es la cultura vasca, ¿no? Por eso también hemos impulsado varias partidas destinadas al consumo y a la adquisición de cultura vasca, ¿no? Porque el ecosistema cultural vasco se está viendo fuertemente dañado, bueno, como todas las culturas, pero en especial la nuestra. Entonces entendíamos que también aquí, desde lo local, se podían hacer esfuerzos especiales para intentar revitalizar ese sector tan dañado por la pandemia y sus consecuencias. Igual que, por ejemplo, pues la partida destinada a ayudar a la compra de material escolar, ¿no? Sobre todo a las familias más necesitadas, o, por ejemplo, otra ayuda también a través de créditos a cero interés para actualizar y reformar todas aquellas fachadas necesarias y todos los edificios que necesitan de una actualización y puesta al día de cara a las exigencias de la inspección técnica, ¿no? Y al final una partida que nosotros también considerábamos que era de gran importancia, que tenía que ver con el desamiantado de edificios públicos y de la red tanto de suministro como de saneamiento pública, porque entendíamos que era el momento, o poco a poco hay que empezar a dar pasos y dejar de ser reactivos y pasar a ser proactivos, ¿no? No esperar a encontrarnos en el amianto, en las obras que se realizan, sino más bien tener una partida suficiente como para poder tomar la iniciativa desde aquí, ¿no? Y posiblemente pues sea el cimiento o la base pues de nuevos pasos que iremos dando, ¿no? Pues convenios con Osalan o con el Gobierno vasco, etcétera, etcétera, intentando, o por lo menos eso es lo que nos gustaría a los socialistas, que Bergara se convirtiera en un municipio referente en esta labor de desamiantado, ¿no? En esta eliminar un riesgo latente que todavía tenemos escondido en muchos de nuestros edificios, por lo menos en los públicos, que es donde ahí nosotros podemos incidir directamente. Sin más, por todo ello y viendo que se nos aceptó, no todos, pero por lo menos parte de las enmiendas, nuestro voto será la abstención. Y sí que quisiera terminar agradeciendo a Aitor Aranzábal la voluntad, por lo menos, de diálogo, ¿no? De acuerdo en lo que hemos podido llegar,
o quizá en la siguiente podamos tener más impulso y podamos llegar a más acuerdos, pero bueno, por lo menos la voluntad de haber atendido todos nuestros requerimientos. Muchas gracias. Aitorrek. Neuk hartuko dut hitza. Bueno, uste dut, esan dako moduan, daun artean aurrekontu oso txukun batzuk landu ditugula. Proposamenan gainean, bai EAJ eta IPS-ren proposamenak hartu, landu eta gehienak inkorporatzeko aukera eduki dugu. Maitek momentu baten eta desadostasunak puntu batzutan egon baldin balezkebe, batzuk lanketa batzun pendiente darelako, eta lanketa horretako asko badakizuen martxan dela, eta beste batzuk aurrekontuetan txertatziak izan dien, nolabait herri proiektua dienak, EAJ proposago osatzea eta ahal izan dene horrean bintzat gobernaletik balioideak euki ala, sartzeko aukera egon diena sartzen, inkorporatzen joan izanga. Esan bezala, desadostasun puntual batzuk badare, dudabarik, baina uste dut, Alberto Gondos esan moduan, lanketarako esposizio osua egon dela eta adostasunak handixak izan diela. Eta zentzu horretan berriz be uste dut, bergaranako onak dien aurrekontu batzu dauzkagula mahai gainean, eta hori dela inbiarreko bideaz. Eta horrekin uste dut, igual boskara paso goinkiela, eta 2021 bateko aurrekontu honek bideratzen saiatu. Elenak hitze hartu nahi do. Bai, bueno, ni pizkat harrituta nau, Ogasuneko zinegotziak, igual da telebistoaren efektua, baina Ogasuneko zinegotziak kontatu du prozesua, eta benetan gardentasuna ez dakite egondan, gobernantza berrisa ez dakite egondan, baina ez duzu Aitor bat garbi kontau nola izan dan prozesua. Ez duzu azaldu ze nolako ekarpenak egon dien. Hori ez da gardentasunaren eredu bat. Guk egin ditugu ekarpenak, ekarpen senduak, edukin askokuak, eta horren esker, EAJaren emendakinen esker, ipar horratza ipini diogu aurrekontuei, ipar horratza ipini diogu. Maitek esan du, iritsi zien aurrekontuak eduki gutxi zeukatela, eta, edo lan gutxi edo ezagutza gutxi. Guk ipini dugu mahai gainean gure ezagutza, gure lana eta gure konpromesua. Eta aberaztu dugu nabarmen aurkeztutako zirriborroa. Proiektuaren zirriborroa nabarmen hobetuta dago. Horren zehaztapena ez egitea, gobernuaren aldetik, egia esateko tamalgarria da. Baina hau esan da, eta Maitek behin baino gehiagotan aipatu du, pozik gade. Gure ekarpenak neurri handi batian kontutan hartu die eta uztartu die proiektuan. Ez da ahaztu behar, Zubietako proposamena iaz berdin-berdina egin genuela. Eta pleno areto honetan, bertan, Zubietako bizilagunek momentu horretan ez zuten jakin ze onartzen zan. Eskerrak oin badakigu ze onartzen dan. Zuen konpromisua da aurrera eramatia eta holan egingo da. Baina ez dugu ahaztu behar, dinamiko izan behar dela, bai noski, beti die dinamikoak, baina kasu honetan askoz gehiago ez dakigu ondio kreditua zetarako zuzenean bideratuko dan. Momentu honetan gutxi gora bera 4 milioiko kreditua daukagu, eta 1.600.000 aipatu duzu Aitor, bideratuko dela, iazko, ulertu dut, iazko galera orekatzeko. Beste guztia dinamikoa izan behar da. Lehentasunak erakutsi duela, pandemiak erakutsi digula lehentasunak zeintzu dien. Ez ahaztu Aitor, ostalaritzaren proposamena EAJ-PNV-ek egin zuela, SH Bilduko gobernuak. EAJ-PNV proposatu zuela, maigaineratu ez zuela, eta, eskerrak zerbait onartu duzuela, baina hori pandemiak ekarri du. Eta lehentasuna hori bazan, eta ezen kontutan hartu. Beraz, eskerrak ipini ginuela maigainean, eta eskerrak
uztartu dala proiektuan. Berriro esaten dut, EAJ PNV-ren emendekinen esker, ipar orratza ipini diogu 2021ko aurrekontuei. Horren, esker, bestela edukin bareko proiektu bat izango ginuen mahai gainean. Nire aldetik, ezer gehiago. Boskatu ingo dut? Nire aldetik eskerrak emotia bai EAJ-ko lantaldiai eta bai PSE-ri, saiatzearren aurrekontu honek hobetzen, eta lortu dugula aurrekontu hobe batzuk, bergarenontzako, eta listo. Boskatu ingo du. Onartuko litzatekena da, aurrekontuari hasierako onarpen emango egon duke, 15 eguneko epean jende horren nengo litzeke, eta ez balin bada kontrako alegaziorik edo orkesten, behin betirako onartuta ulertuko lieke. Eta aurrekontuarekin batera, plantilla organikoa onartuko genuke. Aurrekontu orokorra, eta 3 aurrekontu, udalarena, euskaltegina eta Mispiraldena. Izenak esango ditut eta zuek ze boto ematen dezuen adierazi mesedez. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González. Alde. Nagore Iñurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnelo Arizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Abstentzioa. Maite Agirre. Abstentzioa. Jose Balander Arregi. Abstentzioa. Irune Galarraga. Abstentzioa. Ester Ortiz, de Zárate. Abstentzioa. Joseba Elosua. Abstentzioa. Alberto Alonso. Abstentzioa. Onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Boto azalpenik? Pasatuko behar. Nik bai, eta Aitorrek esan da ben hildotik, baina uste dut, badala beste prozeso bat, adostasun maila handia lortu duguna, bigarren urtez jarraitzen aurrekontuak onartzen die kontrako bozka barik, eta Aitorrekin da modan eskertu honeko nozeke bai PS-etik Albertok, kasu honetan, eta EAJ-tik Irune, Maite, Martin eta Angelek aurrekontuen lanketan akutsitako jarrera, uste dut badala adibidea lanketak nola ginkien danun artean, adostasun batzuk aldienak lortuta, eta aurrera pausak emonez. Beraz, eskerrik asko da noi. Bale, hurrengo puntura pasatzen geha. Bosgarrena, Ibaiondo 9ko eraikinaren erabilera aspazeri emateko hitzarmena. Hitzarmena bialdu zitzaizuen, eta proposamena izango litzeke gehienez ere 10 urtez erabiltzen ustea Ibaiondoko lokal hori izango da, ipagarriena. Boskatu ingo dugu. Gorka Artola. Alde. Ainhoa Lete. Alde. Aitor Aranzabal. Alde. Cristina Marquina. Alde. Juan Luis González, barkatu. Alde. Nagore Iñurrategi. Alde. Ekaitz Aranberri. Alde. Itxasnelo Arizaristi. Alde. Juan José Asula. Alde. Elena Lete. Alde. Maite Agirre. Alde. Jose Balander Arregi. Alde. Irune Galarraga. Alde. Ester Ortiz de Zárate. Alde. Joseba Elosua. Alde. Alberto Alonso. Alde. Baho batez, onartuta gehatu da. Esarrez balin badu esateko, hurrengo puntura pasauko geha. 6. Miguel González Bastida Bergarako musika banda elkartearekin hitzarmena. Aurreko amaitu entzan eta hitzarmen berri bat planteatzen da.
Urrengo lau urtetarako uste dut. 3 urtetarako barkatu. Eta, ez dakit, ez badezu esan nahi, bozkatu ingo du. Bai? Gorka Artola? Alde. Ainhoa Lete? Alde. Aitor Aranzábal? Alde. Cristina Marquina? Alde. Juan Luis González? Alde. Nagore Inurrategi? Alde. Itxoin markatu, Irunek idatzi doz arazoa dauzkala, eta hor dau, baina ez dakit, esatu ez da blokea bindala, edo ez dakit. Oin ondo jarraitzen duzu Irune. Oin bai, ez? Bai? Bai. Markatu, Bale. Vale. Jarraitu ingo dut, Ekaitzaran Berri? Bai, alde. Itxasneru Arizaristi? Alde. Juan José Asula? Alde. Elena Lete? Alde. Maite Agirre? Alde. Jose Balander Arregi? Alde. Irune Galarraga? Alde. Ester Ortide Zarate? Alde. Joseba Elosua? Alde. Alberto Alonso? Alde. Baita, hau batez, onartuta gehatu da. Zazpigarrena da, besterik gabe kontu ematea, alkateak 2008ko abenduaren 29an emandako dekretu baten bitartez, onartu sola udal aurrekontuaren 16. kreditu aldaketa. Eta azkeneko puntura... Hemen galdera bat, aurreko plenoan dekretu honi lotutako, kreditu aldaketa honi lotutako hitzarmena esan mai gainean geratu? Bai, ala da, Maite. Mai gainean geratu zen eta herritarren batzordean lantzeko dago. Duan, hilabete hontara ez da etorri eta datorren hileko plenora etorriko litzake. Dena den jakinen egon dirua gorde indala. 2008ko aurrekontuko dirua hori dekretu baten bitartez. Azkeneko puntu da eskara eta galderak. Nik baina neban galdetu. Juan Luisi, gauzetxo bat. Oin dela aste batzuk irakurri genuen egunkarietan, Bergarak jarriko ziela, bastekit, azken finean muga batzuk, ez da, kotxentzako, abiadura mugatu ingo zala 30 kilometro ordura, ez? Orduan, galdera bikoitza da, azken finean da, ze arrazoi dare hortarako, eta baita ere, nun aplikatuko dan, azken finean, ez da, buruzketa hori. Esa se va a aplicar en todo el municipio y nos estamos adelantando a la legislación que viene para junio. A partir de junio los municipios tendrán que utilizar el 30 dentro del territorio. La muga es para todo el territorio del municipio. Para todo el territorio, esan dozu? Sí, para todo el municipio. ¿Es? ¿Variantean ere? Bueno, para la variante no. La variante pertenece a la Diputación. Bueno, trama urbana guztia. Eta hor, DGT-ko araudixak garbi izaten dau, badago batetik erreguneian, baina beste baldintza batzuk beteta, eta bada norabide berian karril bakarra edo bi norantzkotan karril bana daukan errepidetan. Egin zan azterketa bat eta Bergaran ez dago baldintza horrek betetzen ez dituen erreguneko kalerik. Beraz, erregune osoan aplikagarri izango litzake. Baina hori sartzen da martxan maiatzan, ez da? Maiatzak 11an, niek idanez. Juan Luisek gaitxatu da horixe da, bat baseuan eta badago lehen hau egon izan da hori mai gainean batzordean, nolabait herritarreindako amabliagoa eta atsegin hau izan zeiken herri baten begira,
abiadurak zer eragin daukan, eta segurtasunian, kutsaduran zer eragin daukan, badakizu horbe afora hori bat erosi zala bere momentuan abiadura neurtzeko kale diferentetan, herriko kale diferentetan, eta azterketa horrek emon dituen datuak eta begiratu da ikustezan egokiz izan zeikela. DGT-ren legiak akarbi izaten dago, ekainetik aurrera hori aplikagarritza dela estado osoan, eta ikustezan aurreratzeko aukera bazegoala, eta nolabait momentu hontan urte berrizarekin batera hori aplikatzea bergaran egokiz izan zeikela. Eta hala erabak izan. Ja, baina, bueno, beste askotan gertatzen den moduan, erabaki hori hartzen da, guk ez dugu jaso, ze aforadore horiek datok eman dituzten, ez da landu, eta kurioso ditzen zaigu, olako erabaki bat, etorriko dala, edo ez, beharreko bat hartzea egunkarietan, ez? Zatik, ez dakit, etxen ditugu edo egin da azterketa bat, eta hori ez da mai gainean jartzen, eta errepenten onartzen da, por aktiba esango nukenik. Orduan, ez dute uste, eta ez dakite kale danak bergaran aplikagarriak izan daitezken, trama urbanan, zuk aipatutako moduan, ez Gorka? Baina, nik uste horra azterketa barber zala, ezetik, batzutan, kale batzutan logikoa izango da, baina beste batzutan agian ezain beste, ez? Zatik horrek eraginak biko du, bai trafiko partikularrean, baina baita ere, ez dakit, herribusean, ez dakit, elementu batzuk, neurri batean afektatuta izango diela, ez? Bai, oin edo ekainean derrigortasunez, momentu hontan hilabete batzuk aurrera. Eta esan duzun moduan, azterketa bat, bere momentuan afora hori ekarri zanean, eta datuak batzordetan eduki izan dien bai gainean, aitzatu izan die, eta hortik zetorren planteamentua, eta esan duguna, gero ja jakinda legedia batek bere hartuko gintuela ekainerako hori aplikatzera derrigorrez, esan bezala Bergarako trama urbano osoan baldintza horre betetzen dituztelako kale guztiek, ikusi zen aurreratzi egokitza zala. Nik ez dut esaten ezetz, bai guretzat sorpresa eta egia esateko ez da oso onargarria hau dana, eukarietan ikustea, ez? Zuk esaten duzuna, eske badare foroak eta hortarako dire batzordeak, hau komentatzeko, eztabaidatzeko, sartzen da dena batera, sartzen da era progresibo baten, ez? Eske eztabaidatzeko azken finean ez datoz gauzak. Eta ez da lehenengoa, espero eta azkena izatea, baina, Lander, dakizu moduan, batzordeetan parte hartzia zegoen azkenengo hilabetetan nahiko irregularra izan da, bere momentuan desadostasun batetik hasitza, eta hor, gauza batzutan egon da inkomunikazio bat, baina... Baina gai hau ez da tratatu. Batzordeetan tratatu izan da. Ez dakit gai zerrendan jasota gai propio moduan, baina mai gainean eduki izan dugu benbenizotan. Azken bileretan behitzatez. Azkenengo bixetan, presente gozatenetan, ez dakit. Aurretik egon izan da mai gainean. Behitzat ez daukat buruan, hori. Betzikoa. Ez dikez. Nik bai gehitu nahiko nuke, Gorka. Guk bilera batian, batzorde batian ez gara egon, baina akta irakurri dugu. Eta akta horretan hau ez dago jasota. Beste azaro eta abenduko bileretan, batzordetan, hobeto esan da, egon da gaude. Gai hau ez da tratatu, udaltzaingoa ez da etorri. Orduan, zaila daukagu. Udaltzaingoa ez da egon bilera horietan. Orduan, ez esan tratatu dala. Guk dakigun azken gauza da, aforadarea erosi alokatu ez nahiz goratzen momentu honetan. Baina, hau asmoa baldin bat zeuen implantatzeko herrixan gabonak, gabonostian, abenduaren 15 edo 17 batzordean ez komentatzia, ez da normala. Ez da normala. Hori da, politika de hechos consumados, holan deitzen da. Eta ez da, azterketarako gunea garbi geratzen da. Esan aztertu, esan azaldu, esan aurkeztu, eta horretaz gain, udaltzaingoa esan egon. Beraz, hutsune handi bat. Esan duguna, hau eta beste guztiak, batzordean, eta aitortu hori, de hecho, ustot, gai espezifiko moduan, batzordean ez dela egon.
hola, mahai gainean egon dela eta afora horian gaitzetxarekin behin da berrez ibil izan ganean, datua mahai gaineratu denean, gai hau eskuartean zegoela, bai, eta gero esan duguna, ekanerako aplikazioa legez aplikazio bat ikusten zanean oso egokizu zikela aurreratzia eta espazio komodu hau, seguru hau, garbixo horrek herritarrei ahalik eta azkarren eskuragarri jartzea. Gorka, maiatzerako baldin bada, ondio argudio gutxiago. Maiatzerako baldin bada, badaukagu denbora, zuzen batzordean aurkezteko eta azaltzeko. Teknikoki, han azaltzen die gauzak. Eta diskutitu behar baldin badie, diskutitu itzen die. Ez duzue eraman eta aplikatu duzue. Bai, edo bai, maiztasuna txikiago eta gaia gutxiago. Eta azterketako tokia ez dago. Eta hau da, adibide bat. Eta ondio bazen eukaten denbora eta batzordeak tratatzeko. Bazen eukaten aukera. Eta ala eta guztiz ere, ezen duten nahi. Eta eraman duzue, beste bide batetik. Eta hori ukaezina da, Gorka. Ez dakit Lander... Lander, etxeixen zuten. Kendo indot, Elena, barkatu, kendo indot, Elena, berbetan zeuden. Ez, atenean, bihar dagoela batzordea. Nahiko alucinantea gai batzordea izan plenotik urrengo gunean, ez? Baina, bueno, hori eztabaidatuko dugu bihar. Hori azalduta dago ere momentuan, uste dut, biharrak eta gabonak tartean egonda, azkenengo batzordea lurraldekoa gabon aurretik eduki ginuan, eta 12 tokatzen oker espaldin barago, ez okan zentzu hondirik. Eta dakizu moduan, asteartetan bi batzorde elkartuta aurreko astean herritxarren izan, eta ez solapatzeko, hain zuzen BAJak ordezkaritza bizitan eukial izateko biharko planteau zen lurraldeko batzordea. Ikusitza, penorako gai zerrendan esala aurrikusten lurraldetik gairik egongo zanik. Ez da ibarik. La operatibidadea gelditzen da zertaz, Baina, bueno, esan du, bihar komentatuko dugu. Beste galderarik? Bai. No, simplemente, bueno, y no simplemente, pero hoy, 25 de enero, se cumple 41 años desde que ETA asesinó a Luis Domínguez Jiménez, vecino de este pueblo, vecino de Oñati, vecino de Verdera, perdonad. Entonces, sí que me gustaría, a modo de pequeño homenaje, aunque sea, por parte del Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Esquerra, yo hablo en nombre de mi grupo, que constar en acta un recuerdo a un vecino pues cruel e injustamente asesinado por ETA hace exactamente 41 años, ¿no? El mínimo homenaje que se le puede hacer, ¿no? Bai, ikuste zadoz, nik uste dut Bergara ronizenean udal korporazioa familia ibesa mina adieraztea badauko egula. Jakin bebakigu behar arguna oindala aste batzuk zen dudala, eta zentzu hortan, 41. urte honetan, nik uste dut eri babes hori adieraztea egokisa dala. Horretxekin Luis Domínguezen gogoratziakin gelditzen ga, 41 urte ondoren. Hau urtarriaren 25an urteko lehenengo plenua, otsailean hurrengoa. Mila esker. Ondo izan denok. Agur, zaindu.